Esparru humanitarioan, lankidetza dezentralizatua eraginkorra izateko gakoetako bat, ahaztuak eta kronikoak diren krisialdiei erantzutea da. Kolombian, adibidez, gualdatutakoek errefusiatuentzako jesuiten zerbitzura jo dute laguntza eske, bizia salbatzearen. Munduko beste zenbait lekutan ere bada giza hondamendirik. Tragedia horien zuzeneko lekukoei babesa eman behar zaie, eta alaintzak sortu, urrutiko hondamendi horien berri zabaltzeko. Presio politikoa ere behar beharrezkoa da, berriro horrelako tragediarik gerta ez dadin. Azken batean, hainbat urte zizilpean geratu diren zenbait giza hondamendiri aurre egiten die lankidetza dezentralizatuak.